Abenduaren 23an ministeritzak aurkitaratu zuen estudio informatibo bat, AHTaren trazadura berri batekin, hemen gure zonalde guzti hau zeharkatuko lukeena, eta bueno, azkenean, horren aurrean, alternatiba bat dagoela eta ez dutela bat ere kontuan hartu, pixka salatzeko da gaurko eguna. Egingo dugu manifestazio bat, Altsasu zeharkatuko duguna, hasiko da manifestazioa, traktore batzuekin, pixka bat azkenean, lehenengo sektorea oso afektatua izango da gure zonaldeetan, azkenean, txikituko dalako, belardi guztiak eta beraien ogibidearantzako beharrezkoak diren gauzak. Azkenean, diru xahuketa bat izango da izugarria eta hori, eta azkenean, guk esaten duguna da erabiltzea, oraingo trenbidean trazadura, berrituz eta transformatuz, azkenean hortikan juteko mota guztietako trenak, eta pixkat hori aldarrikatzeko. Hau ez da hemen bukatzen, ze azkenan planteatzen du, ministeritzak planteatzen du lehenengo fase bat, hemen Olaztin bukatuko den, Iruñatik Olaztira bukatzen den fase batean, eta bigarren fase bat Y-aren, elkar, bueno, edo Y-arekin elkartzeko planteatzen dute bigarren fase bat, eta bigarren fase hori beste estudio informatibo bat izango da, eta beste trazadura berri batekin. Orduan, azkenean, mobilizazioekin jarraituko ditugu hau erokeria hau gelditu arte. Gure mendiak, ibaiak eta haranak errespetatuko dituena.